Oñatira etorri gara Trautiko lagunek kanpaina bat jarri dutelako abian. Hain zuzen be, nik orain egin berri duten hori ezin dalako egin. Mugikortasunerako arazorik eukiez eta zer eta aparkaleku urdinean aparkatu dugu. Eta oraindik be, uste duguna baino jende gehiagok egiten du hori. Segituan gatoz bueltan, baina lehenago kotxea ondo aparkatzera noia. Justo hemen dago aldatza handixa. Lukene gaur betoko jatzu, kotxea kalera aparkatzera etorri eta dana Eta lekurik ez? okupauta, lekurik ez. Esaten da bai, eta lekurik ez da benean, hori, erdixen itxi eta kotxe honetako bi aukera igoten da eta geroan fijau egiten du. Hori da, hemen aldatza handixa gelditu da, eta hor fango litzake, hori, hemendik gero lotzen du berriz, Oin garbi geratzen dena da, zergatik behar dauzuen aparkaleku bat, normala baino handixaua, zabalaua. espazioa eta bia da, bai, hori da. Honek dako pegatina bat esaten dagoena, atzekaldean lekua biula, eta orduan hemen biu espazio bat, eta gero beste batzuk bihar esaten dago eskinatan, aldamenetik sartzen diana. Horregatik dira transizio lekuak. Ni normalian etortzen naiz beste lagunakin o gizonakin, eta beak sartzen da, eta ni guiatzen dut. Eta horregatik nahi dut leku asko sartzeko zeatik. Estua badauz, ni ezin dut sartu, hola ez dakizu, hola estuak badauz, niretzako oso txarra da. Hola xen ondo, zeatik dauz xabalik batea eta bestela. Eta urtetzeko berdina, nahi du espazioa. Eta Isabel, zenba bider pasau gatzu, zapatuetan zinera etorri, Bueno, eta ezin kotxea aparkau. claro, eta etxera. Lukene, 12 urte Trauti sortu zabienetik, eta zego gurra, 12 urte nostian ondoegan olako kanpainak itxen ibili behar izetia. Bai, eta egunerokoan ikusten duen, azkenian, etara du kanpaina eta indugun esku horri xata da, egunero ikusten ditugun gauzak dialako, ez? Jendeak ikusten da, olako aparkalekoak privilegio bat izango da ziren bezala, eta benetan, biharra dakonandako da ezinbesteko zerbait, ez? Eta, halaxe da, jarraitzen bia da. Kanpainako lelua guztau jat, jar zaitxez nire azalian, baina ez nire aparkalekuan. Bai, hori da, baina, askotan esaten duguna, ez? Norberei tokau arte igual ez da ikusten lain larrixa danik, ez? Baina, batzutan, Isabel moduan, berak ez badako lekua aparkatzeko eta ibili behar bada kilometro bat nunbaitera joateko, ezingo da joan, eta etxera joan biako dau, eta berriz, besti hori igual, kilometro bat ibiltzea, zelako perezia hortxe bertan dau, eta hori hola ikusten da, ez? Eta ero 2 minuturako da, baina, klaro, datorrenean beharra dakon pertsona, zerbaitetarako, arrazoi bateratik dauze jarritea eta nik uste dut importantea dara errespetaitea. Eta alako aparkalekoak itxen diezen momentuan, ez dakit oñati baten eindakuak ondo egin dadazen. Ze batetik zabaleran ikusi dugu, zabalera undixaba behar dozuela, kotxetik urtetzerak orduan, sartzerak orduan, atiak zabalik egon behar izaten dieselako, baina gero ibiltzara kontetan, atzerazko sarreria dauketzuenok, batzian arbola bat, zuhaitz bat jarri baldin badotzue, naiz eta urdin margotuta egon, hori ez dauela ondo pentsauta. Claro, gauza asko, ikibidea kontutan, azkenean betek esan du, L baten egon bila da libre, ez? Kotxetan jendea sartu aldia, edo atzekaldetik, edo aldamenetatik. Orduan, bige aldamen bat, edo atzekaldi eukibiozu libre. Eta orduan, aparkau behar dozun lekuan, baldin badau farola bat, edo baldin badau askotan, hori ez? Seinalia bera. Seinalia bera, ez? Erdi-erdixan jarritea, atzek urruntz ezin oso aparka, orduan beste kalderuntz. Beste kaldean errepidia badau, zibiezara urteten errepide erditik. Eta, gu olako gauzetan udaletxekin ibiltzen gara, eta ikusten duen gauzak esaten dugu, eta aldatzeko eskaerakin, eta batzu bai, eta beste batzuk ez.
zuen kasuan, nun eukitzen duzue arazo gehiago kotxiak aparkatzeko? Ez dakit, auzotan, erdi inguruan oinatin? Erdi inguruan, zati, azkenian auzotan bai dauela eskarak egiten dau auzo bakoitza, pertsona bakoitzan dako. Arazo izaten da, gero, pertsona horrei danak herri barrura sartzen dira zenean. Orduan ez dau lekua danontzako. Eta ondiokan herri barruan danok herri guztietan badaukago itxura hori, ez? Herrigunera automobilian etortzekuana. Eta mugikortasun arazoa daukan batek ondiokan zailago. Hori da. Igual udan partian bai da samurraua geistia zileekin, baina neguan ez da beste. Ezinezkoa. Hori da. Txartelaren erabilera egokisa beste mundu guztiak egiten. Horbe badau pekatu apur bat. Txartela da elbarrituena, ez kotxiena. Hori jakin inbia dau jentia. Kotxe barruan elbarritua junbia da. Zati bestela, ezin ja, hori errespetau egin bia da. Baita, pertsona hori liliken danean, txartel hori entregago egin behar da. Ez dago, etxe horretan ja ez dago beharra, eta jarabia da beste batzundako lekua. Eta lakoak zuek be identifikauta dauketzu, pixkat aitak elbarritxasun nauki eta semia kotxe horrekin aurrera atzera, olakoak bai, hori be badau. Bai, asko dau. Zatik guk, oinatik, herri txiki bada eta gutxi gora bera badakigu zeintzu dakoen elbarrituen txartela, eta zeintzuk erabiltzen dauen. Penia da, ze bada neurri baten arrixak norberan teilatura botatzea, ez? Hori da, zatik, guk ulertzen dugu, etxian ez dakona elbarritua, ez daki gu ze arazo dakun, baina etxian arazo hori eukita, hori ikia, zati danotak tokausakun, ere amakin nahi tokausakun, eta ez egotia lekua, buelta eta jazta. Baina horreatik gero zuk erabiltzen duzu ondo txartela. Bakarrik elbarrituak erabili laike. Jentiak zer komentatu dutzu kanpaina honen bueltan, pixkat etxezetze bilizarie buzoneatzen, jentia konturatu da, lego jatzu, etorri jatzu esan zu, ba? Hori oso politia izaten da, gu juten goiaz ja 14 urte juten ikastetxera. Eken dugu txarla batzuk, azkenian jentiak hartu bia dau kontzientzia, ez? Nola ikasten dugu? Txikitatik kontzientzia hartuta. Eta bai komentaiten duzkuei, gurasu batzuk, txarla horreik pasauta gero, igual, jente asko ez, momentu txo baten hemen aparkau bia. Eta seme alabak esaten dira, ez, horre zin da, eta hori. Goiaz ikusten hori, ja jentia doiala txikitatik hasi gara lan hori iten, eta badoia jentia kontzientzia hartzen horretaz. Bai, bizitzako arlo guztietan moruan ze importantzia umetan horre eragitzea, ez? Hori. Ja, nagusitzen isunakin da, eta txikitatik ja hartzen badozu kontzientzia ja beste prozesu bada. Eta askotan isunekin bestugu espabilatzen. Hori da, baita, hori hola da.